Proiektu handiek talde handiak eskatzen dituzte. Laboralkutzan ondo dakigu helburu garrantzitsuak lortzeko talentua eta pertsona desberdinen alegina batu behar direla eta haiekin elkarlanean jarduten ikasi. Banka kooperatibo gisa beste pertsona batzuen esperientziak entzune ditugu eta proiektu zoragarriak aurrera ateratzeko elkarren ondoan lan egiten dakiten beste erakundeena. Enpresaren, kirolaren edo kulturaren munduan bilatuko ditugu. Gustuko ditugun eta hobeto ezagutu nahi ditugun proiektuak eta profesionalak ezagutuko ditugu. Konta diezagutela zer egiten duten eta nola lortzen duten. Sentitzen naiz aldi berean bakarka, nire izenarekin inoiz baino gehiago, baina inoiz baino akonpainatuago, Oso gauza gutxiari naiz egiten bakarrik, Bakarka baina ez bakarrik. Hori dago guai, eta gero beste gauza batekin ari naizela oraingo fase hontan gozatzen da poligamia artistikoarekin. Osea, izugarri, bai. Luzaroan talde bat eta bakarra izan zuen, Gose. Talde ezoiko gogoangarri bat, euskal rockera, folka eta musika elektronikoan hasten zituen nortasun handiko estilo propioa ekarri zuena. Berak, trikiarekin, bota zuriekin, presentzia eszeniko ahaztezina zeukan eta oso boteretsua zentzurik interesgarrienean. Goseko garaiak ostera joan ziren, eta orain musikarekiko gosea zebetetzeko era askotako proiektuak eta kolaborazioak egiten ditu. Azkena, bakarlari bezala sinatu duen lehenbiziko diskoa. Edo diskoak hobeto esan da. Itsasoa da bide bakarra, 3 disko dira. Eta beste gauza asko ere bai. Erresidentzia artistiko bat Kuban, nazioarteko 2 kontzertu 2023ko irailean, bata Euskal Herrian, beste Habanan, eta Atlantikoaren 2 ertzetako estiloak, ahotsak, tradizioak eta emakumeak bildu dituen abentura musikal eder bat. Joseba Sarrandi idazleak, Kuban erbestean idatzetako testuak sorterrira eraman dituena, Kuban deserrian izan dezaten aberri bat, aberri musikal basko-amerikano bat. Bere arrasateko lantokian hartu gaitu, itsasoaz, musikaz, sorkuntzaz eta poligamiaz, pasioz, posez eta gozez ere bai hitz egiteko Ines Osinaga musikari, trikitilari, abeslari, sortzaile eta ekintzaileak. Dola gutxi gure etxeko txiki handienak galdetu zidan, ama, gauza galera bat dauko zuretzako. Zu musikaria zara ez data? Bai, ziur zaude. Hori, esan nahi duzu, hori dala zure lana? Eta bai, ze bat. Ez ez dago ematen dau ordenagailularia zarela. Ostia, eta arrazoia dauko. Nire musikaria naiz, musikaria, kulturekintzailea esango nuke. Sortzailea, gauzak inventatzea gustatzen zait, eta gauzak kontatzea gustatzen zait. Eta kontatzea daukadan hori, aurrera eramateko baliabideak, izan pertsonak, izan ekipoa, izan dirua, izan agenda, izan dena delakoa, nola egin, nire lana da, okurritzen zizkidan ideia horiek aurrera nola eraman. Eta niri asko gustatzen zait gauza martxan jartzea. Gero, mantentzea ja ez da nire fuertea. Nire amak esaten du etxaflera bat naizela. Eta, arrazoi pixka bat badaukala uste dut. Bai, hasierako adrenalina hori edo gauzak ideia zoro horiek martxan jartzea. Hori gustatzen zait asko. Eta bai, nire amets erromantizatu hortan ez zegoen hori. Gero momentu batean egia da nire ametsak deseraiki behar izan dituela, eta eskerrak, mesedez, eskerrak, gero deskubritu nago musikari izateko modu asko daudela. Ines Osinaga Arrasaten 1982an jaio zen, biokimik ikasi zuen gero eta irakasle izan da luzaroan, baina musika izan da nerabezarotik abandonatu ez duen pasioa. Lehenik Ekon eta Bad Efelain taldeetara eraman zuena eta 2005 eta 2014 artean Goseko taldekide eta abeslari izatera. Duela urtebete inguru klaseak emateari utzi zion eta orain goizero joaten da bulegora musika egitera. Ez da talde batekin errepidean dabilen rockeroaren bizitza, ez da behar ere. Musika maite zuen erabeak imaginatzen zuen bizitza hura deserek egi behar izan du maite duen bizitza izateko.
15 urteko Ines horrek ikusten zituen referenteekin musikari izateko modu bat zegoen baita ere, lehengo gizona izan behar zinen, gitarra jo behar zenuen, arrasatekoa izan da rock radikala interesatu behar zitzaizun, poliziano, eta hori gauza guztiak, eta ja hori izan zen lehengo krakanik esaten duela, baina... Hori ez zenuen egin? Hori ez nuen egin, ez. Eta gero trikitixa jotzen nuen, hasi nintzen musika eskolan, gero trikitixa deskubritu nuen, hori ere izan zen niretzat musika akademiko eta formal horretatik ies egiteko modua, ez trikitixa ikasten genuen partiturari gabe, edo aurrez aurre, edo belarriz, edo dena dako, eta niretzat hori superaskatzailea izan zen, baina ez zitzaidan gustatzen Lajata Landakan edo Tapitaleturia. Osea, neuzkan trikitilari bezala, neuzkan erreferentek ez zidaten balio, eta trikitilari izan gabe musikari bezala, neuzkan erreferentek ere ez zidaten balio. Orduan, bazen pixkat, tararen badaukatun baito, porque ez, eta gero konturatu nintzen, agian ez, agian sistema ez daukala tara, eta agian, ez, edo neuzkan erreferentek ez zidatela balio, horregaitik, iruditzen zait erreferenteak oso garrantzitsuak direla, guztiak desberdinak eta anitzak, ez? Osea, ez dut aukeratu nahi kainakai eta nariren artean, eske nahi ditu guztiak. Ibilbedia la J. Martina, biak, mesedez, biak. Eta nik amesten nuen, edo ez dakit amesten nuen, baina beti nik gustatu izan zait. Musika egitea, kantatzea, baina orain nire lana, ez da horren beste kantatzea, baita sortzea, baina ekintzaile bezala definituko nintzake orain. Gaur, hemen eta orain, igual hemen denbora batera... Dena aldatzen da. Dena aldatzen da, bai. Dena aldatzen da, deitzen da, hain zuzen, bakarka egin duen lehen laneko abestietako bat. Eta dena aldatzen bada, galdetzen du bertan, zergaitik ez naiz, neure aldatuko. Taldea utzi, irakasleran utzi, umeak ekarri, hori guztia egin du berak azken urteotan, zergatik ez? Garena izateko aldatu egin behar esaten gara, behin baino gehiagotan, eta horretarako importanteak dira berak askotan aipatzen dituenak, erreferenteak. Badauzkat, bi referente horrela krak egin zidatena, eta da Sorkun Kax bat ikusi nuenean Arrasateko Gaztetxean, eta goratzen naiz, durupa! Eta ikusi nuela eta esan nuela, hostia, posible da! Osea, que posible da! Ordura arte, Arrasateko Gaztetxean ikusten dituen talde guztiak, gustatu behar zitzaizkidalako, edo ez dakit oso ondo zergaitik, edo dena delakoa, edo performatzen duelako hartalde horren parte izatea, edo dena delakoa, baina ni Sorkun ikusi nuen Arrasateko Gaztetxean, sentitu nuen zerbait, zeurea, bai, eta zerbaitain barruan ikutzen induela, eta lako, orduan bai izan nahi dut musikari, ze hau ere baldin bada musikari izatea, hau bai nahi dut. Ez? Edo Shirley Manson ikusi nuenean Garbaitzeko abeslari ikusi nuenean lehenbizikoz abeslari emakumezkoa izaten, baina ez ordura arte ikusi dituen abeslari emakumeak bezala jokatzen, esan nuen, hostia, igual bai, ez? Aldatzen da azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, mundua dena aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, dena aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz, eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du. Duela 20 urte Euskal Roka ia erabat zen gizonezkoena. Eta 2005ean, Goseren lehen lerroan agertu zenean, gure gonbidatua ezinbestean bilakatu zen berak erabili duen hitza erabiltzearen erreferente. Emakume bat abeslari, gizonezkoen talde batean, rock musika elektronikoa egiten, euskaraz eta trikiarekin, bai folklorea eta bai musika elektronikoa erabat baztertzen zituen euskal rockaren panorama hipermaskulinoan. 2010 arte, 7 disko, 100 kontzertu eta milaka kilometro egin zituen erreferentziazko emakume fenomenal hori, faltan botatzen duen galdetu diogu oraingo emakume fenomenalari.
Goseko Inesarekin, pasatu doluaren fase guztiak, egon naiz berarekin, sarre, bota dut faltan, egon naiz jeloskor, egon naiz triste guzti hori, ez? Eta orain besarkatzen dut iragan hori, eta baita ere, ez? Hori ere banaiz, hori ere izan naiz, eta hori ere horrek ere ekarri namuena, ez? Eta bestale batetik, pixkatxo bat begiratzen dut Ines hori konpasio puntu horrekin, ez? Eta esatearekin joder txikita. Kristona izan zen, Osea, orain, ze bota ditut faltan botatxuri horiek jantzita sentitzen duena, botatxuri horiek, edo bota dut faltan baita ere, esnatoki handia, edo ikusgarritasun hori, edo rock and rollaren bizitzaren erritmo turbio tormentoso hori, inkluso, ez? Eta orain begiratzen dut eta orain ez dut nahi hori nire bizitzan, argi daukat hori ez dudala nahi. Baina aitortzen dizut, momentu batzutan, nostalgiaz ere begiratzen dio dela iraganari. Aitorpenak egiten hasita, aitortu behar dugu, Goseko Ines Osinaga asko miresten genuenok, posten garela entzuten dugunean, jada Gosekoa ez den Ines Osinagak, konpartitzen duela gurekin sentimendu hori. Bai, miresten dut asko, terapia ordu askoren ostean, lortu dut besarkatzea, baina bai sentitu izan naiz baita ere traidore berarekin, edo bera traidore nirekin, ze bera bazen ni, baina ni ez nintzen hori bakarrik, edo ez nintzen hori guztia, edo beti ez nintzen guzti hori, ez? Ines ark performatzen zituen gauzak, gero Inesek bere bizitza intimoan ez nintzen agai gauza batzuk defendatzeko, ez nintzen agai, eta beti ez nintzen Inesura, eskerra, bestela petarda insoportable bat izango nintzake. Gertatzen zitzaidan asko igual, jendea ezagutu eta jendeak askotan esaten zian, jo, tio, tipa maja bat zara. Joder, zeusteko zenuen nintzela, ez? Baina bestale batetik, jartzen bali mazara paradigma hartan, eta gaur egun ikusten dut estena, eta gaur egun ikusten dut bestelako estena bat. Duela 20 urte, benetan estena, kultura estena Euskal Herrian, askoz basago bezala gogoratzen dut, Osea, nik kontzertu gehienetan ia beti ez esatearren emakume bakarra nintzen. Osea, beti, ni miren Narbaizaren belaunaldi berdinekoa naiz, eta inoiz ez dugu elkarrekin jo. Orduan, ez, tokatu zaigu askori, bertsolariek esaten duten bezala, ez da, kontzertuko emakume musikaria izatea, kupo hori betetzea, puntu exotiko hori izatea, aldi berean kamerinoko violentzia guztien foko izatea, ez dakit, jarrera super matxisten objektu testigu dena, hori da, objektu testigu hori da, guztia ez, eukigabe, nik gainera orain daukadan perspektiba feminista eukigabe, orain daukadan senyora honek ematen didan autoridade hau eukigabe, orain daukadan tresna gutxiagorekin, eta orain begiratzen dutatzen, eta esan duen, joder, ez? Eta gero musikalki baita ere duela 20 urte, momentu batean nun musika elektronikoa zen, hau ez da gure estena, hau ez da gure musika, hau ez da gure antiguzti hori, trikitixa batekin, kantatzen letra batzuk noizean behin nire burua subjektu erotiko bezala performatzen duena, ez objektu desiragarri, baizik eta subjektu desiradun, eta horrek aldatzen ditu gauza guztiak, eta momentu hortan ez nintzen kontoratzen nola, segun eta zer kantatzen duen, horrek zer egiten zuen. Edo, ze gauza entzuten dituen, hori kantatzeak, beste norbaiti ematen ziolako, ustezuelako zileitasuna zeukala, ni objektu bezala tratatzeko dena delakoa. Baina, klaro, atzera begiro baino ez ditut lertzen gauza, ganarik esaten duen bezala. Osea, hau, momentu hortan ez ditzen gai guzti hori kokatzeko, baina begiratzen dut atzera eta esaten dut, joder, titi. Osea, horretu koño, benetan, Alegrantzia dela onena munduan. Fuente eta Antonio Gaz elkartuko gara gaur musika tresnekaz jakintxu ilustreak bat datoz gurekin trikitilari. Euskaldunok berezkoa dugu antimodernidarako joera,
musikaren arloan, egon gara akordeoiaren kontra, rock and rollaren kontra, musika elektronikoaren kontra, reggaetoiaren kontra, ia dena arbuiatu dugu hasieran, aski euskalduna ez zelako, eta gero, ia dena egin dugu euskaldun baino euskaldunago. Gosek ere, entzun bere esan zuen, bere estiloa ezela gure estiloa, baina ezinuka estiloa zeukatela. Oso beraiena, oso potentea, eta kanpotik begiratuta oso autentikoa zirudiena, muga batzuren baitan behintzat. Gauza asko egin genituen estena edo industriak markatzen zituen marko horietan sartu alizateko eta sartzeko desira eta gogoarekin. Orain adibidez, ez dut sentitzen ni sentitzen prest, ez ditut nahi egin gauza batzuk, ez ditudanak egin nahi, ez ditudalako egin nahi, baina goserekin egin ditut gauza asko, ez zirenak agian nik desiratuko dituztenak egitea, baina bai erabaki genuelako nahi genuela zirkuito horren parte izan eta performance guzti horren parte izan, ez? Orduan, aldi berean, oso autentikoa, baina aldi berean oso zeintzu dira jolasaren arauak, hauek, ez da? Gu ere gaude prest jolas hauek jokatzeko. 2014an Gosek Gosariak argitaratu ondoren taldea desegin egin zen eta Osinagak beste etapa bat hasi zuen. Maila pertsonalean ama izan da azken urteotan, besteak beste, eta musikari bezala era askotako proiektuak egin ditu beste musikari, artista eta idazleekin. Gose bukatu zen alegia, baina Goseak bizirik dirau, eta talde bakarrarekin beharrean, orain, talde askorekin asebetetzen du Gose hori. Niretzat, azkeneko urte hau, izan da sorkuntza kolektiboa, lehenengo bebai desromantizatzeko urte bat, zeinik neukan nahiko romantizatuta. Herri honetan kolektiboarena badaukagu pixatxo romantizatuta. Ze kolektiboak dirudi denon artean egingo dugula, baina kolektiboa badauzka bestelako arantza batzu, bestelako, ez? Erabakiak hartze hori, batzutan hartu behar dira erabakiak, batzutan, ez? Baina asko gustatzen ari zait beste sortzaile batzuekin sortzea, beste disiplina batzuetako sortzaileekin lan egitea, arte eszenikoan lanean gaude orain, katxarro bat urte amaierarako esenatuko dugun opera postdramatiko bat sortzen. Olako izen ponpuxarekin, ze gauza izan daitekenez, hor gaude, katxarro oso arraro bat sortzen. Eta asko gustatzen ari zait beste disiplina batzuetako kodigo kreatibota mugitzea, eta bestale batetik gustatzen ari zait baita ere nire konforteren hortatik ateratzea, hori gustatzen zait. Lan kolektiboa gustatzen zaiola dio gure gonbidatuak, eta zesango dugu guk. Laboralkutxan badakigu modu kooperatiboan lan egiten denean, ez dela inoiz egiten batek nahi duen guztia, baina batek egin dezakena, baino askoz gehiago daitekela. Lan kolektiboaz gain, Osinagak dio gustatzen zaiola baita ere improvisazioa, gustatzen zaiola pasioz maite duen hori egitea, eta gustatzen zaiola arriskua. Sorkuntzak ofizio ezagutza eskatzen duelako, baina baita ere egiten ez dakiguna egiten jakitea. Sorkuntza prezipizioa da, eta prest egon behar zara botatzeko, eta gero beti dago sorkuntza prozesuetan, beti dago momentu bat nora ez hori, esaten duzuna, joder, ze hostia egiten abil, hau, nire buruan, eta gero badago beste zerbait, hori ere kostatzen zait, gero bata gutxiago, baina ze egiteak, zerbait aurrera eramateak badarama, zure buruan zegoen fantasia perfektu hori, perfektua izango ez dena asumitzaren momentu bat, ezta? Ze nire fantasietan dagoena beti da hobea egiten dudana baino, beti. Orduan, eta gero nire barruan badago perfekzionista insoportable bat, etortzen dena ni saboteatzera astean 3. Eta esan behar diot, ez lehen esaten duen, fuera mendi, baina orain esaten dio, beitu, aulkitxo badukazu hor, jarri hor, eta ez molestatu gehiegi. Egingo banezu kasu beti ez nuke zer egingo. Hori da. Claro, asko kostatzen zait bukatzea gauzak, baita libreta bukatzea. Libreta bukatzea ere kostatzen zait pila bat azkeneko horrietata, ez libreta berria hasteak, ez dakiden bukatu ostean maiteko ezoten hauzuen beldurra etortzen zaidan, edo zer gertatzen zaidan, baina egiteak itxoin prezipizioa. Eta gero sorkuntza prozesua daukatela momentu bat, nun ez dakizun ondo zabiltzan ala ez. Eta ondo da gorrela, baina nora ez hori
nabigatu behar da. Bere azken lanaren tituluak arrazoi badu, itsasoa bada bide bakarra, sortzaileak behar du behar nabigatu. Bakarkako lehen abenturan, bera Ameriketara joan da itsasoz aintzinago esploratzaileak bezala. 2022an, Joseba Jaka bekari esker, hilabeteko erresidentzia artistikoa egin zuen Kuban, eta kantariak bilatu zituen han. Joseba Sarronandia idazleak, bertan, erbestean idatzetako testuak kantatuko zituzten emakume abeslariak. Nire hipotesi kreatiba zen, nola dirake kantu hauek hain zuriak ez palin balira. Osea, kantu hauek sortu ziren leku hortako ahotsek kontatuko balin balituzte historia hauek. Eta, bueno, hortik hasi nintzen abiatzen, eta hilabete ginen Kuban, hango musikaren inguruko ikerketa bat egin nuen, nire interesatzen zitzaizkidan emakume musikariak, eta hor nire lan arkeologiko hortan etengabe hartzen duen bat, eta esaten duen, bale, honek ez dit balio, bale, honek bat, eta gero, beti bezala, bat ezagutzak eramaten zintuen beste batera, pititin batetan, eta bueltatu nintzen disko hor bat beteta grabazioekin, eta orduan bekak ematen zidan estudioko orduekin, egin duena zen, hortik abiatu, nik produktora lanak hartu, eta hortik disko bat ontzea. Eta lehenbiziko aldia izan zen nire buruari produktora ekoizle titulo jartzen niola. Konturatu nintzen ez zela lehenbiziko aldia hori egiten nuela. Baina titulu horrekin bai. Baina titulu horrekin bai, inoiz ez niola itortu nire buruari eta publikoki. Igual nire buruari, bueno, noizean behin bai, baina publikoki inoiz ez, ninen bilela kantu hile produzitzen. Eta oraingoan hori ere bazen bestelako aluntzariketa bat, senyora apropiazio bat, ze klaro hori errazadu egiten dut orain senyora bana izela, 40 urte pasata daukadala, trajektoria badaukadala atzetik eta orain hau zabaltzen dudala, eta agian entzuten dautela, eta ez etengabe esaten didatela, zuk ez daukazu ideiek ere ez, 20 urteko Inesari esaten ziotenean bezala. Orduan, bueno, senyora izate honek ere baduzka beste privilegio batzuk gazte izateak ez daukanak. Orduan, hemendik, hortik, uste du lortu nuela egitea neuzkan baliabideekin, momentu hortan egitea nahi nuenari asko gerturatzen zitzaion zerbait. Bada zerbait. Bai, bada zerbait. Zerbait berritzailea, berezia, ezoikoa, zerbait handia. Anbizio artistikoagatik, produkzioaren neurriagatik eta sortu duen edertasunagatik. Bere bakarkako lehen lanarekin, Ines Osinaga iritsi da nahi zuen lekura eta gustura dago azken emaitzarekin. Baina ere gusturago dago, azkenean ikasi duelako azken emaitza horri garrantziak entzen. Bai, nora alduko naiz, ez dakit, baina eske agian inora ez, Eta gero, benetan, orain arte igual pixka demagogia iruditzen zitzaidan, baina orain hain sentitzen dut benetan, sortzen nabilenean interesatzen zaidala gehiago, bidean nire buruari egiten dizkidan galderak eta zalantzan jartzen dudan hori, eta bueno, edo zalantzan jartzen ditudan dinamikak, zalantzan jartzen ditudan botere harremanak, edo dena delakoa bukaerako produktua baino, Bueno, hau da, pixka kontraesankorra da, gero merkatua, industria eta eskaparateak produktua salgarria izan behar da, Baina, ez dakit, gustatzen zait sortzea hain salgarriak ez diren produktuak. Aspaldian gabiltza olatu gogorren artean, izenik ere ez duen gure txalupa arraroa. Motorrik ez duguta aize oialak apurtuak, badiari gabeko itxasoa handian galduak, izan dira galernak. Bere produktuak saldu, bere artea saldu gabe, egokitu bere produkzioa merkatuaren arabera, baina produzitzeko orduan bere buruari obeditu. Lan egin beti publiko gogan hartuta, eta publikoa erabat ahaztuz. Halakoak dira, edozein sortzailek bere lanean topatzen dituen kontraesanak, zailtasunak, eta gero badira beste batzuk, sortzaile hori emakumea denen agertzen direnak.
Amatasuna aipatzen da askotan musikari izateko oztopo bezala, baina Gose utzi ondoren ama izan zen gure gonbidatua, ez dago horrekin guztiz ados. Iruditzen zait hor badagoela trampa bat esatea amatasuna dela emakumeak uzten gaituena merkatutik kanpo. Argi dago, amatasuna badela zeharkatzen gaituen variable bat, eta argi dago ama eta edozer gauza izatea oso zaila dela. Baina eta edozer gauza, Izatea, ez izatea, ez... En fin. Bai, baina nahi dut esan, pertsona zaurgarri batean zaintzaren kargu izatea sistema hontan, jartzen zaitu sisteman produktibo izatetik beste leku batean. Orduan, izatea idazle eta pertsona zaurgarriago baten zaintzaren kargu, zaila da. Baina zaintza ez dagoelako baloratuta. Bueno, orduan, emakume, ama, izan eta edozer gauza, zaila da. Baina trampa da esatea, amak garelako ez garela musikari estenan. Ulertzen didazu? Osea, amatasuna ez da estenatik urruntzen gaituena, agian da bestelako, eta agian izan daiteke amatasunarekin lotuta dagoen bestelako mundua habitatzeko modu batera, baina mundua begiratzeko, munduan irakurria izateko beste modu batera. Baina ni ez nau aldendu estenan amatasunak, aldendu nau, jartzea muga batzuk, ez egotea dispuesta modu batera egitea, eta orduan konturatu nintzen, abiadura handiko tren horrek ez ninduela itxaroten. Eta esan nuen, ostia, nik uste nuen ez hitzaidala gertatuko, Nik ere uste nuen niri ez hitzaidala gertatuko, niri ez ez. Baina, bueno, espazio publikoak eta jardute publikoak eta ez arteak, ze sortzen jarraitu genezake. Baina, bueno, jarraitu genezake, baldin eta ipurdia garbitzeak denbora uzten balin badigu hori gauza guztiak, ez? Labadora jarrita daudenean eta gure etxeko aingeru hori akatzen balin badugu. Baina sisteman molestak gara bestelako ja ez garenean hain gazte eder eta promesa. Eta orduan, nik bai sentitzen dut behar hori apropiatzeko senyora musikari izatearena. Nik nahi dut izan esaten genuen ez, ama musikari izan nahi dut, ez dut, ama nahi dut izan zahar musikari, ez? Senyora musikari dio, arrasateko bere lantokien batugaren egunean, izan senyora dioen kamiseta zuria jantzita daramalako, eta bere adinean kamisetak egiten duen aldarri umoretsu hori oso modu intimoan defendatzen duelako, eta konbikzio handiz. Senyora izateare, ze hor ere badago beste zerbait, eta da, nik konturatzen naiz, nik estenan, neukala zerbait erakargarri, estenan, ez dakit, estena hegemonikoan edo, ez? Molestatzen duela, baina bebaita ere erakargarrian nintzela, ederra gaztea eta argala nintzen artean, bakizu? Osea, promesa zaren artean, gaztea zaren artean, baina gero ja emakumeak, badaude, evidentzia zientifikoa dago, badaude bi arrakala musikaren generoaren inguruan, eta bata da, intimotik publikora, alegia pasatzen garenetik edo entxegu lokalean eskolan edo danadalakotik plaza publikoan musika egitera, osea, hor badago genero errakala bat, eta askoz gehiago dira gizonak emakumeak baino, eta bigarrena da senyora adin batean. Ze alegia, badago langaba pasatzen dugula, baldin eta gazte promesa baldin bagara, eta eder eta erakargarri eta hori guztia, baina jagarenean zaharrak, kontestonak, nuai derecho esaten dugunean, senyorak, ezain argalak, ezain ederrak, eta batez ere ezain konplazientea garenean. Beste modu batera esan da, gizarte honetan, gizon askok ez dute entzunera egiten emakume gazteek esaten dutena, eta emakumeak hain gazteak ez direnean, entzuten dutena ez zaie gustatzen. Neska gazteak ez dira serioak, eta senyorak berriz serioegiak dira. Gauzak horrela, edo ez dago irtenbiderek emakumeentzat, edo emakumeentzat irtenbide bakarra dago, gure gonbidatuak proposatzen duena. Gizon horien begiradatik askatu eta elkarri hobeto begiratzea. Referentzia eman elkarri, baita ere, iruditzen zait elkarri eman beharko geniokela ematen dioguna baina oskoz gehiago autoridadea eta ikusgarritasuna, Ze ikusgarritasuna eta autoridadea begirada maskulinoak eman behar balin badigu, jai daukagu hori alde batetik, eta gero beste alde batetik beti egongo gara begirada maskulino horren aprobazioaren zain, eta ez, agian nahiko daukagu elkarri ematearekin autoridade hori, ezta?
gero norbere buruari emateko gai izateko baita ere, ez? Badira elkarrezketatu batzuk, bereziki eskuzabalak direnak haien lanaz, haien sorkuntzarako prozesu intimoaz eta bizitzaz hitz egiten dutenean. Gutxi, bere etxetik pisu bat beherago daukan lantokian hartu gaituen azken gonbidatua bezainbeste. Goxotasunez, zintzotasunez hitz egin digu, bere oraingo eta iraganeko lanari buruz, eta eskerroneko sentiarazten gaituen, eta asko eskertzen diogun eskuzabaltasunez, etengabe aldatzen ari den iraganeko eta oraingo Ines Osinagari buruz. Beregana eta berarekin, sorkuntza egarriz eta sormen gozez, bere baitako itsasoan nabigatzen ari den Ines Osinagari buruz.